Datorren geltokian laborantzara hurbilduko gara. Lurrari begira jarriko gara hazialdeko egitasmoaren bitartez. Lekale eta zekaleen haziak eta nekazaritza egitasmoak ezagutuko ditugu agroekologiaren ikuspegitik eta elikadura burujabetzari begira kokatuz. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Nazioarteko Auzitegi Fiskalak Netanyahu Israelgo lehen ministroa, Israelgo defentsa ministroa eta Hamaseko buruzagia atxilotzeko aginduak ematea eskatu du gerra eta gizateriaren kontrako krimenak egotzita. Fiskalaren ustez arrazoizko zantzuak daude esateko Israelgo lehen ministroak baduela zigor ardurarik Gazan egindako gerra krimenen eta gizateriaren aurkako krimenen kasuan. Aipatutako 3 buruzagi horiez gain Hamasen arlo militarreko burua eta buruzagi politikoa ere atxilo hartzeko aginduak galdegin ditu fiskalak. Hagako nazioarteko auzitegian 5 pertsona horien epaitzeko lehen pausoa da honakoa. Irango presidentea eta atzerri ministroa helikoptero istripuan zendu zirela baieztatu du Irango gobernuak oharbidez. Irango agintari gorenak 5 dolu egun ezarri ditu eta hileta bihar izango dela jakinarazi du. Mohamed Mokhber Irango presidente orde lehena izendatu dute bitarteko presidente Raisiren ordez. Juan Ignacio Bidartek Guggenheim Museoko zuzendari izateari utziko dio urte amaieran, erakundea azken 27 urtetan zuzendu du. Erabakiarekin udazkenean amaituko den errelebo prozesuari hasiera emango dio. Euri-jasa bortitz batek kaleak ibai bihurtu zituen atzo arratsaldean Lazkaon eta urak garaje lokal eta etxabeak hartu zituen, zorionez ez zen kalte pertsonalik izan. Kepa Zubiarrain Lazkaoko alkateak Euskadi Irratiri eskainetako elkarrizketa batean gaur jakinarazi zituenez kalteak ugariak dira eta gaurkoa izango da horiek zenbatzeko eta dena garbitzeko eguna. Ura nagusitu zaio suari goiz honetan, gaur goizeko 8etan iragarria zen Olinpiar suaren 12. etaparen hastapena Biarritzeko Euskaldunen kostako hondartzaren mailan. Apokalipsizko eguraldiaren pean abiatu da goiz osoan zehar Ipar Euskal Herriko 5 hiri zeharkatzeko bihar norako bidea hartu aurretik. Gaur 2 hilabete, milaka eta milaka euskal herritar ari ziren euskara auspotze aldera korrikan parte hartzen eta orain 2 hilabete beranduago Bretainian ari dira ekinean Arredadegen bretoiaren defentsan korrika, hain zuzen korrikaren aiztetako bat da Arredadeg. Hilaren 17 eta 5 ari dira egiten, Plojogetik Morlaixera bretoiera bultzatzeko proiektuak sostengatzeko. Astelehenon eta ongi etorri, Israelgo lehen ministro Benjamin Netanyahuren kontrako atxilo eskaria emateko eskatu du nazioarteko zigor auzitegiko fiskalburu Karim Khanek Israelgo armadak joan den urriaren 7an Gazaren aurka hasitako gerraren harira gerra krimenak eta gizateriaren aurkako krimenak egitea egotzita. That I have reasonable grounds to believe
on the basis of evidence collected and examined by my office, that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the 8th of October 2023. Palestinaren deskolonizazio osoa eskatzeko bildu dira Iruñean, milaka pertsona elkartu dira Palestinarekin elkartasuna taldeak deitutako manifestaldian. Milaka pertsonak parte hartu dute Palestinarekin elkartasuna taldeak deitutako manifestazioan, Palestina aske izatea exigitzeko asmoz. Gazako genozidioa salatu dute, baita Palestina erabat deskolonizatzea eta Israel desagertzea galdegin ere. Mobilizazioa ordu batak laurden gutxiak aldera atera da El Bosquecillo ingurutik. Martxa Palestinako bandera handi batek ireki zuen. Ikurrina bat eta Palestina askatu, Israel borrokatu, ez da gerra, genozidioa da, Israel boikota, estatu sionistak, estatu terrorista eta ibaitik Palestinako itsasoraino irabaziko du oihukatu dute manifestariek. Manes Maiarinek plataformatik gobernuaren jarrera kritikatu du. Palestinar herriaren aurkako genozidioa areagotzen ari den honetan, gure gobernuak txarraskiari irtenbide erreala izateko neurriak hartzeaz gainera, erresistentzia eta nazioarteko elkartasun antolatua itzaltzeko eta estatu sionista ziegistatzen jarraitzeko bi estatuen aterabide faltsuarekin kea saldu nahi digute. Palestinar herriarekiko elkartasuna, errefuxiatuen itzulera eskubide erreala eta preso politikoen askapena izan dira aldarri nagusiak. Hori lortzeko argi utzi dute Israelgo estatuaren eta mendebaldeko konplizeen aurka joan behar direla. Izan ere, sarraski honi irtenbide erreal bakarra da, Palestina osoaren deskolonizazioa eta Israelgo estatuaren desagerpena. Sarasate pasalekuan amaitu da manifestazioa eta plataformako 3 kidek irakurri dituzte adierazpenak, euskaraz, arabieraz eta gaztelaniaz. Bukatzeko kide batek poema bat irakurri du. Euskal Herrian ostera Europar Batasuneko hauteskundetarako kandidatuak aurkeztu dituzte Euskal Alderdiek. Ekainaren 9an izango diren Europar Parlamenturako hauteskundei begira euren hautagaiak aurkeztu dituzte Euskal Alderdiek. Euskal Herria Bildu orain Errepublikak koalizioaren parte izango da, Kataluniako Eskerra Errepublikana, Galiziako BNG eta Balearretako Arames alderdiekin batera, Espainiar estatuaren barruti bakarrean aurkeztuz eta Fernando Barrena Euskal Zerrendaburua izanik. Iparraldean aitzitik hauteskundeetan parte hartzeari uko egin dio EH Baik, barruti bakarra izanik ordezkaritza eskuratzeko aukerak oso txikiak baitira. Gauzak horrela, Euskal Herria aitortzen duten ezkerreko hautagaitzen alde egiteko deia zabaldu dute. Ipar Euskal Herriko biztanleen ahotsa Europar Parlamentura eramateko konpromisoa hartu du Fernando Barrena hautagaiak. Goraka doazen ultraeskuineko indarren aurrean, eskubide nazional eta sozialak babestuko dituztela baieztatu du ere. Ultraeskuinaren hazkundeak kezka eragiten digu, kezka berezia eragiten digu. Horrek herritarren oinarrizko eskubideen errespetuari begira izugarri kaltegarria izan daiteke. Atzera egin nahi dute dagozkigun nazio izateko eta irizpide sozialak babesteko dauzkagun posizio horiek, eskubide horiek, eskubide nazionalak eta sozialak erasotzeko ohitura eta joera dute eskuinetik. Populismoen gorakaderekin kezkatuta agertu da ere EAJaren hautagaia den Oiane Agirregoitia. Zeus Europa Solidarioaren aldeko zerrendaren burua izango da Koalizion Kanaria, Geroa Bai eta LP alderdiekin batera osatutako koalizioan. Iparraldean bestetik koalizio ekologista baten zerrendaren parte izango da EAJ. Europan Euskadiren ahotsa izan nahi duela adierazi du Agirregoiteak bere hautagaitza aurkezterakoan. Ongizatea eta berdintasuna bermatuko duen Europa baten aldeko apostua egin du, arazoi irtenbide errazak ematen dizkieten mugimenduen aurka. Joera demagogikoek eta populistek gero eta jarraitzaile gehiago dituztelako, eta benetan mehatxua direlako.
soluzio simpleak eskaintzen dituenak ez du egia esaten, eta gainera itxaropen faltsua sortzen du bere onerako. Bere diskurtsoa mozorrotuz egiten du, manipulatuz, engainatuz, ezinego sozialaren sensazioa sortuz, errudunak bilatuz. Ozen eta garbi esaten dugu, aurrean izango gaituzuen. Europar Parlamenturako hauteskundeetarako kanpaina ofiziala ostiralean, maiatzaren 24an abiatuko da. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak abstentziorako deia egin du Europar Batasuneko hauteskundeetarako. Antolakundeko kideen ustez Europar Batasunak gerran eta austeritatean oinarritutako programa darama aurrera, eta horrek bankari eta enpresari handien interesei erantzuten die. Naiz eta itxurak zaintzeko tartean behin Israelen gehiegikeriak salatu. Murrizketaz betea eta zerbitzu kaskarrekoa, halakoa da Gipuzkoako Renferen egoera, Irun Brinkola lineak zeharkatzen dituen horri herrietako EH Bilduren alkateen iritziz. Mugikortasun jasangarria bermatu nahi badugu, garraio publikoak ezin du okerrera egin. Etengabe hobetzea ezinbestekoa da. Besteak beste, erabiltzaileek aldiriko zein herrialde arteko distantzia erdiko zerbitzuengan duten konfiantza berreskuratzeko. Horregatik, eskaintzen den zerbitzua bermatu behar da, beharrezkoak diren lanak modu egokian eginez, trenen mantentze lanak indartuz eta unitate berriak martxan jarriz. Gai aldatuz, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioa Esgrem topaketaren buru da. Udal hondakinak kudeatzeko udalaz gaindiko 100 ordezkari baino gehiago bildu dira Zubietako ingurumenguneko instalazioetan. Foroak Made in Gipuzkoa eredua aztertu du jardunbide egokien erreferentzia gisa. Hondakinen kudeaketaren inguruko estatu mailako kongresua egiten ari dira Gipuzkoako hondakinen kudeaketan, 100 aditu elkartu dira bertan, udal hondakinen kudeaketa aurreratua helburutzat izan da. Jose Ignacio Asensio Aldundiko jasangarritasun diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko lehendakariak eman dio hasiera bilkurari. Esan du 2016tik hondakinak kudeatzeko modu berri baten oinarriak ereiten ari direla. Hemos pasado de tener vertederos saturados y un problema insostenible de gestión de residuos a una tasa de recogida selectiva que supera el 60% y no necesitamos mantener ningún vertedero para la gestión de residuos urbanos. Hondakinen gaikako bilketa tasa 160 gorakoa izatera igaro da Gipuzkoan, eta gaur gaurkoz ez dute inolako zabortegiren beharrik hiri hondakinak kudeatzeko. Hoy no llevamos absolutamente ningún gramo de residuo a un vertedero. Hori bai errauskailuko errautsak tratatu behar direla esan du, baina hori sistema osoan sortzen diren hondakinen 1% baino ez dela. Es verdad que hay que tratar las cenizas de la incineradora, pero eso solamente es un 1% de los residuos que se generan en todo el sistema. Dena den Asensiok aurreratu du horiek ere laster valorizatzera helduko direla. Y pronto se valorizarán, como muchos de vosotros sabéis, porque hay experiencias positivas en el ámbito. Erraustegiarekin batera beste azpiegitura batzuk eraikitzekoak dira ekonomia zirkularra helburu. Testuinguru horretan hondakinen kudeaketaren inguruko jardunaldiak hiri hondakinen kudeaketari buruzko legeriak berriki egitutako berrikuntzak aztertu ditu, arlo horretako tokiko eskumenei zuzenean eragiten dietenak. Asensiorekin batera hitza hartu dute Leandro Barkin Ingurumeneko Forum Fundazioko zuzendari eta Esgremeko koordinatzaileak eta Margarita Ruiz Espainiako Gobernuko Ekonomia Zirkularreko zuzendari ordeak besteak beste. ELA, LAB, Comisiones Obreras, Steilas eta SK sindikatuek EH Bildu eta Sumar alderdiei eskatu die euren botoak Madrilen erabilitzatela sektore publikoko
langileen lan baldintzak hemen negoziatu ahal izateko. Zehazki Kongresuan eztabaidatuko den lege proiektuari zuzenketa edo emendakin bat aurkezteko eskatu diete. Diotenez, emendakina onartuz gero gure herrialdean euskal sektore publikoko 150.000 langile baino gehiagoren enplegua eta soldata hemen erabakitzea ahalbidetuko luke. Aurrez irudietan ikusi ahal izan duzuen bezala, astelehen oro lez pentsionistak kalera atera dira gutxieneko pentsio duin baten alde. Iruñeko manifestazioan izan da Maika Telebista. Pentsiodunen mugimendua beste behin udaletxe plazatik Nafarroako parlamentura mobilizatu da. Nafarroako talde parlamentariei idatzi berri bat helarazi diete, Nafarroako milaka pentsiodunei zuzenean eta modu kezkagarrian eragiten dieten bi erreklamazioa aipatuz. Ana Sarobek pentsiodunen mugimendutik eginen dizkieten bi aldarri kontatu dizkigu. Gelditzen konpromiso egin zuten, Bildukin da elkarrekin, hauten ikusiko zutela, datorren urterako ja hori bideratzeko. Orduan, da, pizka bat, maiatza bukatzen ari gara, eta orduan nahi dugu oporra baino lehen, ea jartzen ditugun ziuzten pilak eta hasten diren historiarekin. Hori alde batetik, eta bestea mutualitatena, hori da 78 baino lehenago kotizatzen zuten edo genuen batzu mutualitatera eta hori kotizatzen zen eta orduan seguridad sozial baino lehenago eta hori. Orduan horren reklamazioa, hori da Minoka hemen Nafarroan beste lekutan badago, adibidez Euskal Erkidegoan eta beste estatu mailan ere. Baina hemen eskatu behar da bereziki merezikoa eta hori. Pentsionistek diotenez, bada garaia gai horiek lantzeko. Nafarraskoren ekonomia eta ongizate maila lehentasunezkoak izan beharko luketelako. Izan ere, Nafarroako gobernuak lehenbailen horri interbide emateko datak eskatu dituzte. Arrazoi horiengatik, Nafarroako parlamentuan ordezkaritza duten alderdi guztiei eta Nafarroako gobernuari premiazkoa deritzote ahalik eta eperik laburrenean azter eta alda ditzaten. Euskalgintza arloan, ehunka lagunek kalera jo zuten larun batean Gasteizen euskara lehentasun izan dadila eskatzeko. Euskararen alde gidoia alda dezatela eskatu die ehunka lagunek Eusko Jaurlaritzari eta EITBri gaur Gasteizen egindako manifestazioan. Kulturgintza, euskalgintza, sindikalgintza, hezkuntza eta bestelako hainbat eragilek egin dute bat deialdiarekin. EITBri eskatu diote audientzien morrontz izateari utz diezaiola. Bultza dezala euskarazko sorkuntza eta euskarazko telebistaren hasierako anbizioetara itzul dadila. Audientzi jaromon egin behartzaile, baina norabide estrategikoa aldatu gabe. Urgentziazkoa da beraz, EITBek bere euskarri eta leiho guztietarako euskarazko sorkuntza, kultura eta ikusentzunezkoen eskaintza zabal eta erakargarria osatzeko lanei ekitea. Euskararentzat kuotak ezarri behar direla deritzogu. Urtez urte handitu beharko diren kuotak behar ditugu EITBen. Izan ere, Euskal Telebista izango da euskaraz, ala ez da izango. Euskarazko kulturgintzan ari diren sortzaile guztientzako baldintza duinak eta babesa ere galdegin dituzte. Eta salatu dute, streaming plataformetan, zinemetan edota telebistan, gaztelaniazko fikzioa dela nagusi. Kultura eta hizkuntza politika sailari eskatzen diogu, ikusentzunezkoetara bideratutako baliabideak biderkatzeko, eta hauek euskararen normalizazioaren zerbitzura jartzeko. Erakundeek eta gobernuek ardura handia dute. Politika publiko sendoak bultzatu behar dituzte. Euskarari ekosistema oso bat eman eta hizkuntzaren dimentsio guztiak bermatu. Euskararen biziberritzerako ikusentzunezko politikak errotik aldatzeko oihua, ozen edatu da beraz Gasteizen.
Euskararen aldeko tindaketa bat egin zuen herri biltzak joan den ostiralean Baionako subprefeturako paretan. Geldi euskara zapaltzea idatzi zuten Ipar Euskal Herriko 5 euskaltzalek. Haien esanetan frantses estatuko agintariei zuzentzeko. Bada gaur jakinarazi dute egunean bertan ekintzaile horietako bat atxilotu eta 24 orduz Baionako komisarian atxiki zutela. Hizkuntza eskubideez gabiltzala, Arredadeg Bretainia zeharkatzen ari da egunotan bretoiera sustatze aldera. Euskal Herriko korrikan oinarritua 2008an hasi zuten ekimena Bretainian. Nola gogoratuko dute hurrengo belaunaldiek Altsasuko auzia? Galdera hori erantzun nahi izan dio Altsasuko gurasoak taldeak. Labrit ondarea enpresarekin eta Altsasuko udalarekin batera webgune bat eta liburu bat landu dituzte eta jaso dituzte 2016ko urrian 15ko goizalde hartatik aurrera bizitako hilabete eta urteak. Altsasuko kulturgunean Altsasuko auziari buruzko webgunea aurkeztu dute asteburu honetan. Hain zuzen ere, gertatutakoa ahaztu ez dadin, memoriariketa hori egitea da webgunearen helburu nagusia. Labrit ondarea enpresarekin eta Altsasuko udalarekin batera webgune bat eta liburu bat landu dituzte. Eta han jaso dituzte 2016ko urriaren 15ko goizalde hartatik aurrera bizitako hilabete eta urteak. Altsasuko herriak eta batik bat atxilotutako gazteek bizitako erasoaren inguruko 452 lekukotza eta ikuspegi bildu dituzte bertan. Testigantzak, elkarrizketak, argazkiak, bideoak, 8 urte begikliska batean igaro direla ematen du, eta atzerako bidaia hori aztertzeko aukera ematen du webguneak. Aurkezpenean gonbita egin diete herritarrei iraganera bidaia egiteko. Lekukotza ugari bildu dituzte. Gazteak, haien senideak, abokatuak, dokumentalistak, altsasuarrak eta bar. Orotara 24 orduko grabazioak dituzte, formatu desberdinetan bilduak. Irudiek ere protagonismo berezia dute. Gainera, webguneko pasarteak liburu batean bildu dituzte. Altsasuko auziaren memoria liburua. Liburuan parte hartu du Altsasuko udalak. Jon Ander Kobek eta Julen Goikoetxeak datorren urtean amaituko dute espetxe zigorra. Guztiak 3. graduan daudere, gurasoek gogora ekarri dute, espetxearen itzala atzean uzten ez duten bitartean ez direla aske izango. Horregatik erabaki dute hurrengo belaunaldiei hutsune hori ez uztea. Gaur-gaurkoz ez baitira erabat amaitu auziaren ondorioak. Jende andana batu da urten ere Bermeoko Arrain Azokan 30. edizioa izan da urtengoa. Urteko astebururik berezinetako bat bizi izan dute bermeotarrek 30. Arrain Azokarekin. Beste urte batez herriko lamera ingurua, aisialdi, kultur eta herrigintza eremu bihurtu da, maiatzaren 17tik maiatzak 19 bitartean. Ohiko legez denetariko jarduerak izan dira aurtengo edizioan azokagunea epizentro delarik. Sukaldaritza tailerrak, dastaketak, eskupilota partiduak, estropadak, aurkezpenak eta abar luze bat. Maiatzaren 17an ostiralean goizeko 12etan ospatu zen ekitaldiaren inaugurazioa, eskualdeko naiz Euskal Herriko ordezkari politikoak eta sozialak enpresenak zein herri mailako eragileen parte hartzearekin batera.
Bai, gaur nahiko giro dago goizerik, ambientetsu dago, igualdiz aguantaten dabil, eta ikusten da, herriko jenti hurbildu dala, eta, espero dugun bizartik aurrera, ja, kanpoko jenti bebai etortie. Kriston eskaparate da guretzako, bai Bermion eitzen dugune kanpoko jentiek ikusteko, herrikuek bebaiz, askotan ez dakigu herrizen bertan zer dakogun, eta ero badako nobedaderik, edo badako usen gauze barriz, jentik ezagututeko bebai. Inaugurazioaz gain modu ofizialean 27. Hegalu Zesaria eman zioten Bego Gangoitik Angari, arrain azokaren sortzaileari. Aintzi Laburu Campos kontserberako langileak 30. edizioa eromena izan dela adierazi du. Ordu batean 9.600 kontserbalata saldu dituztela zehaztuz. Horren arira Nadia Neme Bermeoko alkateak azokarekiko balorazio baikor bat egin du. Bai, oso ondo, orain pasa dugu egin dugu buelta bat azoka guztizetatik, eta, azokako babesliek eta hor dauzen erakusleioko danak, dauz super posik, dinoek edau salmenta nahiko potentie, batzuk eurek aurre ikuspena okintza guiena, azte buru guztizena egun baten behatzo saldu dauela, orduen oso posik. Aurrera begira, Afrikako astearen 7. edizioa ospatuko da maiatzaren 25. Gasteizen. Maiatzaren 25. izango da Gasteizko Afrikako astearen 7. edizioa. Egun bakarrean kontzentratu du aurtengo programazioa Afrikako diasporaren erakundeen elkarteak. Floridako parkearen kioskoaren inguruan izango dira jarduera guztiak. Jardunaldia goizeko 10:00 abiatuko da, azoka kulturalarekin. Es exponer objetos que son relevantes para cada entidad, ¿no? También las entidades hablarán del trabajo que llevan a cabo en sus asociaciones y aparte expondrán esos objetos, ya sea ropa o máscaras o cosas tradicionales del continente. Afrika Aroialen erakusketa izango dugu ikusgai, baita antzerkia, zein dantza eta moda lehiaketak ere. Eta egunari amaiera emateko, Ginea Konakriko Nakani Kante musikaria eta Kainakai Gasteiztarraren kontzertuak izango ditugu. Egun guztia beteko duen programazioa prestatu dute erakundea osatzen duten 13 elkarteek, Afrikar kontinenteko eta euskal kulturen arteko elkar ezagutza sustatzeko asmoarekin. Será una jornada donde se podrá apreciar la convivencia entre la población africana, vasca y alavesa y vitoriana, y también el día para fomentar el conocimiento mutuo y también para promocionar el arte, la danza y también la moda tradicional africana. Gasteizen gaur egun Afrikako 56 herrialde ezberdinetan jatorria duten 12.000 pertsona inguru bizi dira. Hauen guztien kultura, ohiturak eta errealitateak ezagutzeko aukera izango dugu larunbatean, Afrikako astearekin. Lourdes Iriondo, Maite Idirin eta Astitxu Roblesen kantuak izango dira maiatzaren 24ko protagonistak Baionan antolatua den kantaldian. Ongi etorri presondegitik askatua zatoztenok, ongi etorri atzerrietatik itzuliar zaretenok, egun handiak, egun alaiak, zelebratzen ditugunok, ongi etorri zuen lurrera burrukako zenideok, ongi etorri zuen lurrera burrukako zenideok. Gure lurreko mendioianen gerizera zaitezte, gure zeruko euri xamurrez kimu eman bezazute. Heldu gara amaierara, eskakeitan taldearen erraustetatik sorturiko Marte Lasarte proiektuaren abestiarekin utziko zaituztegu. Abestiak dioen bezala, agurrik ez, gero arte. Torre bat altxa genuen, gero erretzeko asmoz, ahora en otra pared pintamos otra canción. Niño ubikate, titereno, kekenitza pañalak, entzunezak, eta iso, no hay recuerdo que dure al demoler. El velero en Marte se cayó, para el grillo nunca es tarde.
jarraitzeko hori nik uste dut zerbait aldatu behar dela eta aldaketa sektoretik atera behar dela. Simbiosia, nekazaritza, kultura, haziak, nendo dango, sustraiak, kultura. Amets Aznarezekin ari gara, musikaren eta ekosistemen arian. Kate begi bitxia da Iruña eta Nueva Orleans lotzen dituena. Kate begi hurbilagoa Iruñeko kaleak eta Burrianako kaleak lutzen dituena Castellongo hirian. Urtero bertan Nueva Orleanseko musika eta kulturaren inguruan jaialdi bat ospatzen da normalean Iruñeko taldeak lagun. Aurten ultraeskuina bertan poterean dagoenez klabe antifascistan egingo da jaialdia. Amets, konta eguzuaren arian. Hain da injusto gaur egungo sistema eta hain da sostenga ezina batzutan sentitzen dudala mugimendua sortu baino sortzen duela paralisia, ez? Osea, lortzen duela sistema berak Google diaraztea, ze ez garen eskapazak, osea, benetan materialki ezin diogunez injustizia guztioi edo borroka egin beharko genituzken borroka guztioi heldu sortzen duena mugimendua sortu beharrean sortzen duena da paralisi bat, ez? Osea, geldiarazten gaitu, ze ez dakigu non jarri gure indarra eta orduan gertatzen ari dena azken aldean uste dut da mosaiko bat bihurtzen ari garela, ez? Esan nahi dut, badaude borrokaren mupila bat, baina pieza independienteak gara, ze badago perimetro bat gure inguruan, ondoko piezak eta ondoko pieza ez dugu kitzen, ze gaude gure piezan bakarrik tematuta, eta orduan uste dut simbiosiak edo borroka hibridazioak edo